Kaixo, zemol geha, ea nola artetzeiten kontu hau. Ustetan galdurik hiru, ez? Nola ustetan galdute gauden oso zaila ite zaigu zerbait eta ez ere elkarrizketa bideratzie o zerbaitetan sakontzie kosta egiten da asko. Eta bat oso zaila egiten dana da esaldi batekin, oindala 5 urte o 2008 bai, garai hontan hola atea gendun esaldi bat, eta tera zitzaidan neuri momentu hartan da esan libre izateak elkartzen gaitu. Eta urti pasadi eta nahi bulta ematen egon gehan bilera batzutan da ibiligan hasten da ez dugu ulertzen, jendik, eta gaina ezin ulertu bat, horretien, ustetan galdute bale maude ez dugu hori ulertzen. Betute dugu, geure artien ez dutuko bagin edanok, eta zeuzerren atzetik gari, emaitze egoki bat izango genukela. Hori petatzea dugu. Eta justu da alderantziz, ez? Noiz egiten geha gu benetako arduradunek, geure buru jabe eta zuzenagoak. Noiz, inguruek libre sentiarazten gaitu nien. Noiz egiten naiz ni neu jakintzuo, neuk nire gogue libreo ipini arazten dudanean neuk. Nola? Jakin berdu batek, nola da, norbeak jakin berdu, nolako kahapiluk, ipinita azkegun, da, horiek askatu, kahapiluk eta gaitu, ez dutu hasi gauzetan eta ikuskeratan eta danea. Eta orduan, askatasune da, zauzetan hasi goaineke, soltatzearen ezaugarria. Soltau, egerten zatana ez, askatu. Gauzek askatzen dienien, dan bezala gelitzen die. Da, horrekin ja, eitiakeu joko libre bat esango duke, libreo. Eta orduan, gure harremana euskaldununa, ja, danok ezautzeko mogun gaude, dazkeu telebista dakeu, irratile dakeu, programatzeko, baina bata bestieri libre izate hori eskainiz joaten bagea. Elkartasune sortu zaigu, baina ez da eusinisten horretan. Eta hori bada, bizitzepeak ematen duen zerbait, ezaugarri bat, sentibiteu bagutxek nire itxezat, eta orduan horrea iritsi behar dugu. Hori da benetako gizatasuna, hori da benetako euskerin mezue, azkenin hori xauk euskeriek mezu bezala. Ez dutute ipini gauzedanak eta arautute eta hau laite malimaek, ezinbestekoa dana, oin ezinbestekoa da, gauze batzu beharrezko dira, behar bat dalako. Bizitzetazke beharrezko batzu bete berra, aurra egiteko. Eta beharrezko die mugatuek eta bizitik behai dagozke jonak. Eta gu ere, gizaki bezala bakoitxe perdu beharrezko horiek osatzeko egoera egokienak. Hori eskaintze jute magea, dirutzezat, beti gu bezala abiadura onenien, gehienien, eta bakoitzek somatzen duela. Da hori bakoitzek somatzen duen neurrien, orduan eskaintze jo bestiei bere libertadi egiteko inberdune, eta horrek sortzen du elkartasune, eta horrek elkartasunek ematen duena da indar gehiago ajuteko. Ez da nola hartzen du, baina, oin ikusiko eta ondo balima ateakoet. Eta ikusten menzu, ondo, baina.
zaitu gaitezen da izan libre neatik naeken aintzazue, nahe zuen aintzazue, seguru, honen aukeratzen hasiko gehala.